Ongi etorri gaur irratsaiora. Gaur abenduan bost, bosgarren mailako ikasleak arituko gara hizketan. Hemen mikrofonoetan Daniela eta Jose Luis gara aurkezle. Gaurko irratsaio interesgarria daukagu. Beraz, belarriak zabaldu eta adi egon. Hemen ditugu lehenengo partaideak. Nortzuk zarete? Gu Kristina eta Isak gara. Eta zer ekarri diguzu? Asteburuan egingo duen eguraldiaren emango dugu. Aurrera, nahi duzuenean. Asteburu honetan udazkeneko eguraldia izango dugu orokorrean. Larunbatean, hodeita arteak izango ditugu. Eta igandean egun euritsua izango da. Temperatura maksimoa 13 gradutara iritsiko da. Beraz fresko egingo du eta minimoa 8 gradu iritsiko izango da. Beraz zahaztu egitakoa eta berokiak egitea. Lan bikaina eskerrik asko. Eta zarekarri diguzu, eh? Gelan lartu dugun proiektu bat kontatxera gatoz. Aurrera, nahi dizuenean. Azken asteetan unibertsuari buruzko gaia lantzen ibili gara. Honen inguruan eguzki sistemari buruzko proiektu bat egin dugu. Lanbu bat egin dugu taldeka. Bertan eguzki informazioa jarri dugu. Gure lanaren argazkiak eskolako blogean ikusi ahal izango dituzue. Lan bikaina eskerrik asko. Prest daude urrengo estariak. Nortzuk zarete? Gu Akram, Baede eta Jaiko gara. Eta zer ekarri diguzue? Ez asmatua tartea aurkeztuko dugu. Aurrera nahi dizuenean. Jolasteko prest basaudete, zabaldu belarriak. Biribil, biribila, korrikari edo santaria, eskuz esku doana, hankaz hanka da biena. Badakizu zer den, erantzun baldin badakizue, atariko kontzutzea gutxi, eta datorren astean, adi egon, irabazleak izango ditugu eta. Partaideak. Nortzuk zarete? Niko eta Xavier
Eta estibali. Eta zer ekarri diguzue? Sorion tartea aukera aurkeztuko dugu. Aurrera ba! Abendoa zehar urteak betetzen dituztenei sorion txera goaz. Aurrezkuntza bia, gelako dana ugo ekarri. Aurrezkuntza irua, gelako maksimo eta dudia. Aurrezkuntza iru beko arame. Aurrezkuntza ako, lauako, arian eta didan. Aurrezkuntza bost a gelako iara. Aurrezkuntza bost a be, no, beko a gugo, ariama eta Guadalupe. Lehen hezkuntza bat a ko Miguel. Lehen hezkuntza irua gelako Isaac. Lehen hezkuntza iru be gelako Alejandro, Abril eta Abigail. Lehen hezkuntza laua ko Iraia, Alexandra, Leire eta Maria Alejandra. Lehen hezkuntza A, Beko, Ainara eta Lili. Lehen hezkuntza bost A, Gelako Lucia. Lehen hezkuntza bost Beko, Gael. Soriona eta muntzu handi bana denoi. Bueno, lagunok. Agur esateko ordua iritsi zaigu. Oso gustoria ari gara zuekin. Kanta politotekin usten zaitugu. Agur eta ongi izan.